2008 armaretzeko plan bat egin zuen, ez zuen argitaratu, baina bat inguruan, garai berean Eusko Jaurlaritzak ere plan bat aurkeztu zuen. Garai bertsuan, baina bat ezen 2008an Ipar Euskal Herriko ordezkaritza bat saio bat egin zuen Parisen, bertako berelari ezagun batzuekin eta zeharka iristeko gobernura, baina zureman 2006an ezker hartzean Parisekin armagabetzeaz oso bilera sakuna zehatza eta hor txortxe hon ziren adostasuna lortzeko eta presta saldu zen bere ustez ezagin zuruen berri emateko frantziari. Bilera klabe bat zegoen 2008ko urriaren 12an, ezker abertzalea Frantziar bitartekari bat eta hori horretaz zegoen Ritman nazioarteko bitartekarien eta zentro horretaz eta gero nazioarteko bitartekari eta Frantzia. Erego bilera egin bakoiz berean Frantziako poliziak Guardia Zibilaren elkarlanean Paris ikarretaria zulo bat atxatu zuen. Bi egun nago, ja filtratu zuten mundo eta informazio gelakazi zizkio da Frantziari bezarrenaren inguruan eta hori guztien da ez estatuen borondatea zen